jakituko dugu zeintzu diran gaurko kale pintura lehiaketa honetako garangiak. Zumarraga Aurretxuko 9. kale pintura lehiaketa epaimahaia bildu da. Bertan, partaide honako hauek izan dira. Luis Laskurain, Aitor Sarasketa eta Barbara Estando. Lehiaketan parte hartu duten lanak ikusi eta aztertu ondoren, sari hauek banatzea erabaki da. Lehenengo saria 600 euro eta garaikurra, Juan Jose Altuna, Bergararrarentzat. Bigarren saria 200 eurokoa, Jose Reyesentzat, Leioarra. Zumarraga Aurretxuko partaideen sari banaketa gelditzen zaigu, eta bertako irabazlea Ana Cabeza izan dugu. Hamasei urtetik berakoen saria banatuko dugu orain, eta irabazlea Urko del Rio Zumarragatarra dugu. Son dos. A mí me ha gustado también mucho.